Honeskidoia gaurko egun luze eta trinkoari amaiera emateko, ondorioak deitu edo bai guretzat urrengo jardunaldi begira nolabait orubea prestatzen hasi, ezta? Hau banatuko zaizue edo azkenean gure ustez atera diren hausnargai batzuk, gehien bat ere sarreran esan dutez, bosgarrena dira, baina ez azkenak, zigarrena ja buruan baditugu, eta orduan, gaur atera diren hainbat elementu, beste batzuk ez diratera, ikerrek ere egin du azken bai inguruaren nolabaiteko sintesi ez, baina bai aurra atera diren hainbat ideia nagusi, eta orduan, iraitz eguen bako lehenak eta biok irakurriko ditugu, ez da ondorio deitu, gutxienez bai, gaur atera diren hainbat elementu, etorkizun baterako hausnargaiak izango direnak, ez da? Lehenik eta behin hori, gatozi asko jardunaldietatik eta iruditzen zaigu arnasgunen garapenari begira esarritako 3 ardatzek eta 7 erronkek presente jarraitzen dutela, batzen baduzue, 2019an arnasgunen garapen jasangarriari lotutako jardunaldietan, garapen jasangarriari begira handu beharreko 3 ardatz zehaztu genituen. Garapen sozioekonomikoa, garapen soziokulturala eta garapen sozioekologikoa. Arrazoien baitan, gainera, lanerako 7 erronka nagusi definitu genituen. Garapen denbolimistiko jasangarri eta orekatua, garapen sozioekonomiko, sistemiko eta endogenoa, tokiko oinarrizko zerbitzuen garapena, hizkuntza komunitatean ardazutako garapen soziokulturala, balio aurrerako eta komunitarioetan oinarrizutako nortasunaren garapena, arnasgunen saretzea eta edapena eta hizkuntza komunitatea ardazuten politika publiko. Iruditzen zaigu, gaurko jardunaldian zehar ere, aldez edo moldez, ideia horiek, baino gehiagotan atera direla, eta beraz, aurrera begirako lanketarako baliagarriak izaten jarraitzen dutelakoan gaude. Bigarren ondorioak zerikusia dauka arnasgunean zaurgarritasunakin eta inguruarekin dauken interdependentziakin. Behin eta berriz, aipatu izan dugu, pandemiak inoiz baino ageriago utzi dituela hainbat gizarte sektoreren zaurgarritasuna eta interdependentzia. Arnasgunei dagokienez ere, begien biztan dago hizkuntzaren normalizazio prozesuetan duten garrantziarekin batera euren izaera zenbateraino den zaurgarria. Are gehiago, globalizazio prozesua azkartzen ari delarik, inguruarekin duten interdependentziak gero eta sakonagoa den garaiotan. Gaur egungo garaio bideek eta edabideek mugikortasuna eta beste lekuekin edo sarearekin konexioa izugarri erraztu eta areagotu dute, eta horrek arnasgunetako eguneroko bizitzan goitik beherako eragina izan du. Aldi berean, pandemiak erakutsi digu bertokoa eta gertukoa balioan jartzen, bai eta hirigunen aldean arnasgunetako bizimoldeak bestelako aukera ematen digula ere. Harremanak, gertuko komunitatea, laguntza sareak, ingurumenakin harreman egokiak esaterako. Garai konplexuei erantzun konplexuak. Argi dago, garai konplexuak bizi ditugula eta iraitzeke aipatu bezala, gero eta ageriago dago elkar lotutako tenguruarekin elkar eragin etengabean bizi den gizarte baterantz goazela. Horre gure ustez, lehenik ere aipatu izan dugun bidetik, politika publikoetan hizkuntza normalizazioa zeharkatuzunez lantzea eskatzen du ezinbestean. Sozioekonomia, lurra antolaketa, arkitektura, eta beste hainbat gai jada ezin dira planteatu ezagutza eta esparru iragazgaiz gisa. Eta barrezkoa da, horietan guztietan hizkuntza normalizazioaren begirada txertatzea. Horrek noski, arlo horien garapenerako planteamenduak egitea zailtzen du, baina ezin dugu ezikusien egin. Ez eta arlo horiek hizkuntza normalizazioan duten eragina baztertu ere. Horretarako, Irlandako galtazen bilakaerak irakutsi digun bezala, ezinbestekoa da arnasgunetako kideek politika publikoien definizioan parte hartzea eta euren ekarpenak aintzat hartzea. Bai eta arnasgun horietan hizkuntza komunitate bizia eta kontzientziatua, edo azken boladan esan nahi dugun bezala komunitate ahaldundua egotea ere. Ondorio horren bidetik jarraituta beharrezkoa da politika publiko guztietan arnasgunen garapena aintzat hartzea. Politika horietan, erator litezkeen esku hartzen, eragin linguistikoen ebaluazioa aztertu eta horren arabera egokitzen neurriak proposatzea baino, arnasgunen garapenaren ikuspegia hasiera beretik txertatu egon beharko litzateke. Hizkuntza politiketan beraz, jardunaldian aipatu bezala, ondare ereduaren hizkuntza politikak baztertu eta biziberritze ereduan
eta arnasguneen garapenean oinarrituta hizkuntz politiketan sakontzeko bideak urratu beharko lirateke. Horrela, hizkuntza politikaren baliabide guztiak baliatu behar dira norabide horretan urratsak egiten joateko. Plangintzak, araudiak eta gainerako baliabideak. Eta azkenik, arnasguneen garapenerako lege markoa. Aurreko jardunetan aipatu bezala, EAeko toki erakundeen legeak eragin linguistikoen ebaluazioak egin behar izana urratz garrantzitsutzat jo genuen arnasgunen prebentzioen ikuspegitik. Azkeneko bi jardunaldi hauetan, prebentziotik garapenerako jauzia eman beharra ezinbestekotzat jo dugu. Horretarako, ele aplikatu ala hainbat ikasgai eta irizpide jasotzen ari gara, eta hasian aipatu bezala, iasko jardunetan ere beste hainbat oinarri ezarri genituen. Hori guztiak oinarri gizartu eta uste dugu arnasgunen garapenari bermea eta babes juridikoa emango dion lege markoa garatzea beharrezkoa dela. Horretarako baliagarria zaigu irandako aurrekaria. Gaurkoan bere onurak eta gabezia jarri nahi izan ditugu mahai gainean eta utxuneak utxune tresna horren potentziala eta beharrezkotasuna agerian jarri direlakoan gaude. Horiek dira esan bezala, gaurko jardunaldiaren bueltan, eta ditugun ondorioak edo, gure ustez, atara dien ideia batzuk, beste hainbat ideia jaso dira, eta esan bezala, badakagu berriro, eduki berria, hau bat, bueltak emateko. Lehengo izan aipatu dut, lehenengo jardunaldietako hitzaurrean esan bezala, hau triangelu bat osatu dugu, orube bat eratzen ari gara triangelu horretan, triangelu horren azaleran, 3 erpin garrantzitsu daude, instituzionala Gipuzkoako Foru Aldundia eta UEMaren bidez, akademikoa UEUren bidez eta soziala kontseiluaren bidez. Eta hortaz, espero dezagun, bide honi jarraipena ematea, emango diogu, eta orduan, hurrengo urtean, espero dezagun, maskarari gabe, testu inguru gozoago batean, eta, hori zer den, berriz ere elkarri ikusiko dugula. Mila esker, hemen zaudeten hori, eta mila esker online jarratzen ari diren guztioi. Eskerrik asko.